Arratsaldeon Euskal Herria eta ongi etorri Txorienera. Hemen gaude, Gorrotxategi eta Iturrieta eta ostras, zure aurreneko astelena. Lehenengo astelena, ja, nire saltxan. Bai. Astelenak lehen garai batean ziren astelen veganoak. Eta gero aldatu genituen, eta azkenengo 3 urtetan astelen gozoak inditu, ze astelena beti izaten da egun gogorra, jentea kosta itzaio arrankatzea, eta bueno, bintzat gozo batekin hasten badugu. Astea horrela, hola bai. Kostatzen. Bueno, nik gaur Frantzia aldera jongo naiz, eta hango klasiko handi bat egingo dut. Nola, Bordele. Bueno, nik uste dut biak klaseta joan behar dugula, Bai, gure frantzesa da... Baina, bueno, hor muki pixa daukite holan, ondo etortzen da. Bueno, Bordele tarta hori ingo dugu, lehen errezeta moduan, eta azkenean da, holan, udarekin eta almendra oinarri bat eramango duen, almendra izango duen, pastel klasiko bat, lehen garai batean egiten zinago lan oso paindua, polita eta holan, baina, bueno, zuek aukera izango duzula, gero nahi duzuen moduan egitekoa. Hau, Frantzia aldera joan gara, zure errezetan Euskal Herrian etxean gatzen gara, ez? Bai, egingo dugu mamia bat, baina berezia izango da mamia. Gure etxean asko txokolatea erabiltzen dugu, eta egingo dugu mamia bat txokolatearekin oso erresa etxean egiteko ikusiko duzue 5 minututan egingo dugu. 10 bete behar dituz. 10 minututan etxean egitekoa. 15 minutu. Mamia zein ez zaio gustatzen, gaur egutziko dizu egiten ezberdina eta gozua. Eta hau esan da, lehen errezeta klasikoa nola joango dan, orain azalduko dizu. Sable orea luzatu eta pastel erretilu batean 15 minutuz 180 gradutara kozinatuko du. Bitartean, almibar bat egingo dugu eta hor udareak zurituta egozingo ditugu beste 40 minutuz. Betegarri egiteko gurina azukrarekin arrotzen jarriko dugu, gero arrautzak banaka gehituko dizkigu eta bukatzeko almendra irina eta patxarra gehitu ondoren mauka batean sartu eta gorde. Udareak egosita daudenean, erditik moztu, xerra finetan moztu eta gorde. Labeko erretiluko sable orea inda dagoenean atera, betegarrerekin bete, udareak gainean jarri, almendra batzuk apaintzeko eta 45 minutuz 180 gradutara kozinatu. Almibarrerekin margotu eta zerbitzatu. Orea euskorrak, sablea eta azken aldian, desentetan egin ditugunez, gaur nik ekarri dut egin da, atzo egin nuen, hotza oskailuan izan dut, eta ordu erdi lehenago atera egin dut, zeatik gero errazago luzatzeko. Ez delako horre egoten da, eta horri bile beharko ginen arrabolarekin golpe batzuk ematen. Orduan, labea 180 gradutara daukat, eta lehenengo ingo duena da, hartu eta sable orea, esan dakoa, luzatu, erretilu batean jarriko dut, zulotxo batzuk ingo dizkiot, pisurik ez diot jarri behar, honi, eta laberatu ingo dugu 15 minutuz pixkat kozinatzeko. Bestela gero ezetasuna eta izango duenez labean, gordina geratuko litzaiguke barrutik eta egin datik. Hau, labeko 2 paperen artean sartu, eta holako honek desmontatzen dira holako batean, oso dut. Hoxe, hor jarri eta labera kozinatzera 15 minutu. Arnitza. Zei alkarria zure, honen inguruan. Badaukat nik galdera zuretzako hemen. Hau da, guk hostelerizan teknologia lehenengo mailan ematen genetien. Ezberdintasunak sable orea, brisa orea, ero zuk orea. Jendia nazita da, hainbeste. Pasta brisa, pasta sable, pasta quebrada, pasta... Bueno, oso erresa, nik utziko dut era oso erresan ulertzeko. Bai. Batez ere daude bi oso berezi dianak, edo oso ezberdinak dianak. Eta da, pasta brisa eta pasta sablea. Dira oso ezberdinak. Orduan, pasta brisaren kasuan, horrek ez dauke azukrerik. Ez dauke arrautzarik ez da, eta gozogintzan, esango genuke askore ez dala erabiltzen da gehiago, igual kanapeak eta gaziak diren, hori kanapeak, pintxoak egiteko, eta gozogintza munduan erabiltzen da bateze postrea oso gozoa danen. Hau da, igual mermelada bat balin badauke, edo lehengo egunean Karolinak egin genituenean, Karolinak berak dauka merengia dana oso gozoa, orduan egin genuenean, ostopila erabili genuen, baina bestela pasta brisa bat erabiliko genuke. Zergatik ez dauke azukrea. Holako kitxi lorrain batean balioko luke. Ere balioko luke. Eta bestea izan horitake pasta sablea. Eta gozogintzan asko erabiltzen da pasta sablea. Hau da, lemon paia egiteko tartaretan,
daukatenak, sagar tartetan, kasu honetan, hemengo tarta honetan ere, pasta sablea erabiliko du. Orduan, bi berezitasun horiek, batak azukrea eta arrautza daukadenak, eta besteak ez dauka, ez arrautzik eta ez azukrerik. Bai daukatena bia da gurina barra-barra. Hori bai, gurina asko daukate eta horrek egiten du, gero gaieta jaterako garaian dala nahiko auskorra, ezta? Orduan tartaleta modu hauek egiteko oso ondo etortzen da. Eta dira oso masa errexak egiteko. Osea, osagai guztiak nahastu, hau da, irina, ura, esnegaina, arrautza eta azukrea, eta nahastu, listo, gero, hori, hotzean sartu, ze gurin desente dauke, eta gurina berotze baldin bazaigu, masa guztia, igual itxatxi egiten zaigu. Horregatikan ondo dago, hozgailuan uztea, pare bat ordu, edo egun batetik bestera erabiltze baldin badugu, oraindik eta hobe. Ez dugu hainbeste larritu behar masarengatik, zergatik. Ze honek ez dauka adibidez lebadurarik. Orduan, karo, lebadura izan ezkero, dena azkar egin behar da, temperatura ondo kontrolatu behar da, eta kasu honetan, nola ez daukan lebadurarik, zu lasai egon hori ez dalako ertzituko eta. Bale, oso ondo iruditzen zait. Baina gaur bukatu behar dugu, eraz, martxa eman dugu. Hauetan garrantzitsu esatena, Armintzek esan duan, nasi eta bakarrik hemen ez duguna nahi da, ez dira landu behar, ez dira beste hori batzu moduan, landu eta landu glutena, elastizidadea bilatzen den, hauek gure nahi duena gero, auskorra izatea, gaieta bat moduan geratzea. Orduan, esan dakoa, justo nasi, osagaiak, eta listo. Bi paperen artean, horrela irinek eta eskara ibili behar botatzen, eta orduan irin gehiago hartuko liguke, eta neurria hoxe gutxi gara kalkulatu, gero paretetan gore ego behar duela. Orduan, gero, buelta emango nioke, eta tak, eta askatzen jungo honez, pixanaka. Tarta honetaz, zerbait ikertu diazu? Informazioatara diazu? Esan dezun bezala, Bourdale tarta ez, nire frantsesa ez da osona, baina bai, jatorria Frantzian du, jatorria Parisen du, eta Bourdale, Rue Bourdalen sortua izan da. Ez dakigu zehazki ze gozotegitan sortu zen, baina badakigu kale hortan sortu zela. Bale, kalearen izena dauka. Hori da. Eta horrexegatik handa tarta. Eta beste gauza bat esango dizut, noiz sortu zen? La Belle Époque, La Belle Époque, ez dakit ondo esaten ari nahi zen frantsesez, baina ulertzen da, ez da? Eta hau da, 19. mendea erdialde inguruan sortu zen. Horda, zerbait pomposoa imaginatzen dut. Pomposoa, hori da. Garai hortan dana jente holan jantzita eta galdeant, eta hori da. Osa guk ez da eskaien hagu. Beraiek, azkenen, momentu horretan, beraiek nahi zutena zen, lehenengo mundu gerrate ondorengo nostalgia edo lehenengo aberastasun hori berreskuratu. Eta horrexegatik gertatu zen hau, eta Frantzian gertatu zen, baina gure kostaldeetara ere iritsi zen. Hau da, Biarritz, Donostia, eraikuntza asko ikusten ditugu, garaitakoak, bai kasinoak, bai kafeak, azkenen ekonomia ere hasi zen, sozialki ere boom handia izan zen, eta hau dena egin zen bai burgesiarentzat eta bai jende dirudunarentzat, ezta? Euskal kostalde alte horretatik, garai batean Europako famatuak, ero esan dezagun, inguru hauetara etortzen ziren, eta Euskal sukaldaritzaren oinarri handietako bat da, famatu horiek beraien sukaldariak ekartzen zituzten, eta gero sukaldeetan egoten ziren hemengo laguntzaileak. Eta laguntzaile horiek behiratu egiten zuten, kanpoko sukaldari horiek zeiten zuten, eta hortik joan ziren hartzen, eta ikutuak eta hemen askotan esaten da, ez? Azkenean, Frantzia ondoan daukagu, eta horregatik dauzkagu, Euskal sukaldaritza berrian asko botazan esne gainean, gurinak eta holako gauza pila bat, eta garai horretatik datozen gauzak. Eta gu gaur egun ere gozogintzan erabiltzen ditugun termino asko ere, Frantziatik datoz. Ez gozogintzan, bakarrik, Brunoaz ea moztu, Brunoaz, hori euskaraz, ez da? Ez, egia da. Mozketa guztian izenak Frantziatik datoz, gero gozogintza, hori, pastatxuz, finanzier, hori denak dira frantsesak, influentzia handia izan du. Pasta sable. Pasta sable, sable? Zulatu dugu, eta esan dagoen, labera, 15 minutu, 180 gradu, eta udarekin noa. Hau, emitxe, eta venga.
Ni udareak zuritu, eta hemen behar duguna da bitua. Almibar bat. Eramango du. Litro bat ur, gero, kilo erdi azukre, kanela, eta hemen vainilla hautza daukat pixka bat. Hau ere, barrura, bueno, Dana, ez da? Dena, gero honekin margotu behar dut, udareak honen zaporea nahi dut hartzia, eta honi, egurre emango diat, eta irakiten hasten denean gehituko dizkiotorra. Gure udarea makatzak, gu Makatzak esaten duzu. gu Bizkaian makatzak. Zatea Ñarraruak, Bizkaian, makatzak. Udareak. Udareak. Ez, baina hori, sasoi ondan udare ezin zaio ditu. Ze udatik dator, orduan hori makatza ditu garzaia. Sasoi honetakoa, martxoan, makatza, zuek zareta arra. Vale. Hola, poltsiko tiko lan atara. Aterata bai, vale, bai, osartu da, nuk uste. Balio du, Hola, salduko du hemendik aurrera. Badakizu, hemengo sasoi honetakoak makatzak di, Ya está. Venga. Bueno, urrengora. Beste osagai garrantzitsu bat ere, irin almendra, ez da? Bai, hemen dago. Gero, erabiliko duna, betegarri egiteko. Bueno, hau guzo gintzen ere oso ohikoa den osagai bat da, eta... Galdera botaldu. A ber. Zuen gorrotxak almendra irina badauka, ez? Bai. Ni pixkanaka ju behar naiz, osagaiak ateratzen. Euneko 45 dauke, pilo bat dauke. Oso almendra zaporea. Paula, apuntatu, euneko 45. Txokolatia eta gero guk gehien gastatzen dugun osagaia da almendra. Bai. Eta, bueno, osasunarentzako nahiko onuragarria da, dazkan propiedadeengatik. Eta bi kalitate daude, esango nizuke. Bata, dala nazionala, kalitate altukoa dena, eta hori dator, normalian Alicante ingurutikan, hor azten da. Eta beste kalitatea da, batez ere, estatu batuetatik datorrena, Kaliforniako almendra, eta hori izaten da normalean kalidade baxukoa. Ez dake hainbeste zaporeik, hainbeste kolore, eta ezberdintasunak. Armintz, zuk bat ikusita bestea nabarituko zenuke ezberdintasuna? Horren besteko, ero ez? Egia da zaila dala. Eske, gero ardoetan eta horrela erasaten dizute, kriston ardoa atera eta gero beste bat atera, eta oso zaila da ezberdintzea. Nik esango nizuke oantxo bertan, baietz. Apostu ingo banizuke, usten dut, baietz. Ze, gero tekstura aldetikan eta horrela ere oso ezberdinak dira, baina, bueno, esaten dizut baietz, eta gero proba egiten dugu, eta ez, baina hori ikusten den nabari dala, Alemanian izan ginen txiloa grabatzen da, egon ginen, han mazapanak ziren, herri baten ez goatzen izena oso famatua, eta beraiek saltzen zutena, eta holan, beraiei holan, gorazarra egiten zuten zen, erabiltzen zutela, hori Alicanteko almendra, estra berezia, handik gekarria, markonerako hori da, eta horrek ematen ziren, beraien ikutua, eta hori errebindikatzen zuten, kalidade puntu bezala. Prezio atletika, mintzat, ez daka diferentzi, oso, garestik daude, gaur egun, bai. Asko igo da, geroz eta uste gutxiago dagoela, orduan prezioa goraka egin du, eta produktu oso ia esklusibota dena bihurtzen ari da. Eskatzen hasi beharko gara hemen Nafar koizlei eta ez dakit, hor Nafarro almendra gero, ereinero, pistatxoekin ari dira pila basartzen. Hor kriston bumba dago, pistatxoaren munduan. Ze pistatxo ere ondo ordaintzen. Bai. Orduan, baina hori pistatxoa 10 urtetara ematen du, Norbaiteko lan pentsatzen badu negozio egumatetik bestera hartu eta hor zeuzkan alego frutalandarak eta kendu eta ero pistatxoa sartu, 10 urtera arte ez du ondo ematen. Hortik aurrera, bai. Orduan, atzeko, lehen garai batean gure aitona, aitit eta amamak ero egiten zabien, Beti pentsatzen zuten ondorengoen da, ez da, gaur egun bakarrik egun, gaurkoa, Eta bi argia ikusiko dugu. Bi arra euskal egongo, hemen. Egia. Nola aldatzen dien gauzak. Beraz, udarea sartu duzu, hemen almibar bat ingo, normal, azkenean, litro erdia pixuan, ura daukat litro bat, kilo erdi, eta ero, kanela, limoia, vainilla, laranja, sala, hemen egin genituen udare espeziatu batzuk, zein bota genizkion umaten, nola zan, honek, aniz txinatarra, eta horiek, eta holan, beraie bakarriko lan gero, ez da, ostore gainean jarri genituen, baina zoragarri zeuden, Orduan jolastu, etxian daukazunekin. Ez daukera ere da, ardoarekin, ez da? Ardoarekin, klasiko handi bat. Baina, baina, horrekin... Igual tarta honentzako ere bai, luke, ez da? Mixor moduko bat. Ez da txipitu, ez du pentsatu.
mutila, osea, fitxaje hona egin dugu, Garesti atezegu, baina fitxaje hona egin dugu mutilarekin. Ez dut uste. Bueno, taztu aurretik gaur, badakizu, tortilla patata eguna dela? Bai, zera. Horrek nazioarteko eguna dauka, patata tortillak? Gaur ez dugu tortilla patata egin, gaur zerbait gozoa egin dugu, astelena delako, baina badakizu Kanadako tiktoker batek, berak tortilla bat egiten du, baina txokolatearekin. A ber, txain, TikToken nik ez dauka TikToken, daukat adimat TikTok... Sare sozialetako badakizu. Bai, bueno, horre jakinin behar da, filtroa jartzen. Zu probatu duzu? Ez dut probatu. Bera, lase gelitu naiz, ez naiz ni bakarrik txokolatearekin jolasten duen bakarra. Hau da, produktu berriak sortzen dituen bakarra. Ikusi dut, Kanadan ere badagoela jendea txokolatearekin produktu ezberdin asko sortzen dituena. Eta kasu honetan, tortilla bat egin du, baina txokolatearekin. Zer iruditzen zaizu? Txorien, gaizki. Eta txokolatea, gero, poste. A ber, txorien egin dugu patata tortilla antzina, arrautza gutxi zegoenen, lusatzen zen, esnea botatzen zitzaion, esnearekin. Ardoarekin egindako patata tortilla ere egin daukagu. Hartu eta ardoa botatzen. Eta hori ondo iruditzen zaizu eta txokolatearekin ez? Txokolatea, ostras, mintz. A ber, bira, honek iten duna da. Bai, bota. Arrautzak hartzen ditu, ondoren. Azukra botatzen dio, kakao pixka bat botatzen dio, KitKatak botatzen dizkio barruan, eta horrekin tortilla bat egiten du. Zer iruditzen zaizu? Dastatzen du berak? Bai, dastatzen du, eta esaten du oso goxua da, hola. Hombre, zer esango du? Baina, ni ja KitKatak eta horrez hartu da, ni ja gainetikan jartzen dio jogurta, jartzen dizkio zereal batzuk, eta esaten du dala tekstura bat, tortilla patatarena, tiramisu batena, eta brownie baten hori dana, nastuta ez delako tekstura edo moduko bat. Ja. Bueno, a ver, budina. Kriston arrakasta dauke, Kriston arrakasta. Budina, flana. Beak, tortilla horrek ez da. Seguro, ez. Flana zerrekin ikena, arrautzarekin, esnia, eta ero txokolatezko flan bat egiten badu, orduan. Patatak ez da, mazki, patatak ez dakin nun sartu hor patatak. Patatak ez dijoaz. Nola, gaur tortilla patata eguna da, Bai. Hemen. Beste era bat egiteko, ez da? Beste tortilla o beste... Vale. Postre berezi bat, bintzat. Zuk etxian tortilla patata? Bai. Eten duzu? Bai. Nola iten duzu? Nahiko ondo eramat, osea, nahiko ondo, bai. Nola mozten duzu? Fin, laukitxotan mozten duten horietako zara? Tortilla patatak bere ebakitzeko forma dauke. Ostra! Ez zenekin hori. Ni ikasteko, bitu, menderdi daukat eta beti ikasten dago. A ber, bota. Ez, patata hori egin behar dana da zuritu, erditikan banandu. Vale, tamainaren arabera. Hori da, baina bueno, eta erdi hori beraka jarri, berriz erditikan banandu, eta horrelaxe moztu, eta horrela lortzen ditugu, laukiak bezalaxe. Vale. Lauki horiek nahiko finak, ez oso lodiak, hori da tortilla patata baten, patatak eduki beharko lukeen forma, bere. Ja. Eta nik iten detena da, hori, alde batitikan, konfitatu, nahiago dut konfitatu, frigit hori da, bai. Zaizu, eta, bueno, kipula suposatzen du barruan dagoela. Usten dut, beste zartagi baten egiteko, eta tipula hor suabe karamelizatzen juten da, eta bestalden hori, patata hori konfitatzen, ezberdintasuna frigitu edo konfitatu esan dezun bezala hori da, ez? Temperatura baxuan, frigitu normalean 180 graduta egiten da, konfitatu 120 gutxi gora. Orduan egiten dut hori, ondo konfitatu, ondoren ja oliotikan atera patatak, arrautzetara nahastu, gero tipula ere bertan nahastu, dena ondo nahastu, baino kanpoan, ez zartagian, kanpoan. Eta hortxe egiten duna da, pixkanaka sukaldatzen dijoa, tortilla hori. Orduan, pixka bat sukaldatzen da, hor uzten dut, erreposatzen 10-15 minutu, eta amaitzeko sua tope jartzen dut zartagian, dana botatzen dut, eta buelta, ateratzen da tortilla bat. Bai, ni kalkuluak egiten ibili naiz, zeirekin dituzu, bi zartagin, gero ze gehiago, bol bat, arrotzak egiteko.
Gero garbiketa zuk iten duzu, ez? Hori da. Gero sukaldaria fama duko. Ez que zikitzen duzu, pila. Claro, zango dute, bada, dana batien jarri. Da batien jarri. Bueno, gu batian hemen jarri duena, hemen izango genuen, olako robot bat sukaldeko horrek ere nazten duten horietako bat, pala jarriko genuke, holan raketa baten antzekoa dana, pala erekin ingo genuke, bestela, nerabe bat badukazue, telefonoari begira da ona, ez da izen, nerabe hartzen duzue, egurrezko koiara bat, eta hemen nahi duguna da, hori, azukrea, zuritu hori da, azukrea eta kurina, pomadaeran euskana hemen, ondo, nazi, eta oin pixkanaka arrautzak, banan. Lehenko bat gehituko diot, hau izango da, pasta txuz lehen aipatu duena, ez? Profiterolak egiten da moduan, banaka gero gehitu behar diela. Bueno, bat aurrena, eta hau hartzen duenean, bigarrena. Bigarrena bota ondoren, gero hemen daukat almendra irina, eta gero hemen laranja patxarra daukat. Baina, edozein patxarra gustokoa, hori erabili dezakezu. Orain kozinatzen ari zarena da frantxipana, ez da? Bai. Gu frantxipana egiten duen adibidez, ron pixka bat botatzen diogu. Kasu honetan, koentraua, Bai, nik errezeta jarraituz, egia esan, lehen berarekin hitz egiten honaz, armintzekin eta esaten nion, ez? Errezeta honen beste berzio bat dago, badago lako gauzogile katalan bat oso ona munduko txapelketa irazizuna, Jordi Bordas. Eta, are dauka liburu bat, zelan, buelta bat eman diola guzti hori gozogintzakoa eta holan erabiltzen ditu koipe osasuntsuak, beste hiri batzuk erabiltzen ditu, azukre ezberdinak. Eta postre honetan oso ikusgarria da udarea gero egiten da abaniko eran moztu eta politia jartzen da. Eta berak egiten du bersioa honena beste osagai batzuk erabiliz, baina batez ere udarea gero hartu eta ataletan botatzen du hemendik. Ez da holan ibiltzen esaten da, esan desun, floriturak edo olakoetan ez da ez. Garrantzia handia ematen dio zaporeari, teksturari, eta gutxiago itxurari. Bai, eta gero udarea denok garrapatzea ze hemen, gero ikusiko zuen, udarea geratzen da atal batzuetan, eta denek ez daukate bere udare porzioa. Orduan, ez dakit, zuek ikusi, egia da, tartau politia badala, oso politia da. Eta zaporez ere, kombinazio oso ona izaten du, Almendra eta udarea gutxitan ikusten den zerbait da, baina oso ondo kombinatzen du. Eta almendrak daukaguna da, bizkotxo eseak, bizkotxo goxua jateko errezak, horrek kafesneri behar ez duten bizkotxoak. Oiek, askotan esaten zu, bizkotxo oso ona, baina Egia da, pixkat erdigordina utzi ezkero mazapana bezala, ez da hainbeste gozi behar eta ondo gelditzen dira. Ondo gelditzen dira, bai. Gu lagunok, hau, izango zen, gero betegarri moduan hartuko dugu, pixkat ostutzen zaigunean, bete ingo dugu, udareak, egozita euskagunean esan dagoa, xerra fineta moztu, eta gero izango da, betegarria jarri, udarea gainean, eta almibarra utziko dugu hor murrizten. Zero hau margotu nahi dugu, eta dirdira polit bat emateko utziko dugu hemen olako marmela dantzeko lodira hartuko du, eta horrekin margotuko du. Orduan, itxoin dezagun gure udareak egozita egon arte, eta manipulatzeko moduan dodenean, goza dodenean, ere heltzeko moduan, etorriko gara. Bueltan gara lagunok, eta, hementxe, mankatzak atara ditut, hotza daude, lantzeko moduan, eta indi dena da hori, erditi moztu, bihotzatak kendu, eta gero ingo ditu dena, xerratan moztu, eta gainean apainduko ditu. Eta hemen bestaldetik, almibarra orain irakiten hasiko da, eta utziko du hor murrizten. Olako, lodi utzi arte, eta honekin gero ingo du, dirdira, karamelu. Ikusten dut hemen burdal tartao egiten ari zarela, udarearekin, eta burura etorri zait, txef oso famatu bat, Frantzian, Parisen dagoena, eta berak Cedric Grolet izena du. Berak egiten duna da, fruta ezberdinekin postriak. Hau da, adibidez, udare bat hartzen du, gero mus bat egiten du, konpota bat egiten du, eta horri ematen dio udarearen forma. Gero pintatu egiten du, eta ikusten duzu, eta ematen du, benetazko udare bat da. Trampantojo bat izaten da. Baina hori da, produktu hori da. Beste testura batekin baina ez? Hori da, igual dazke elaborazio asko, beraz, ozka egiten duzu, eta kanpoko igual da txokolate xafla bat, ondoren musa eta barruan konpota. Orduan, tekstura eta kombinazio ezberdin pilo bat ditu, kriston famatua da, esango nizuke gaur egun igual gozogietako famatuenetariko bat dala. Sare sozialetan ere jarraitzaile gehienak dituenak, eta egia esan beharra dauket nik behin Parisen egon nintzanen,
noski handikan pasa behar nun. Eta bat hartu nun. Eta benetan, ez da dena, esaten dena da, sare sozialetan dena gezurra dala eta ez. Kriston ona zeon, itxurakoa, eta benetan, hori bai, ordaindu behar da, Pastela batengatik, bueno, baina kalidadia eta kalidadia altzion bai. Hor, jende askori esaten, ez da, Michelin izardun jatetxe batera joan, eta 200 euro ordaintzia. Eta batzui esaten, nola 200 euro? Beste hauza bada, ez da, kalidadia, gero, hor dagoen lanketa, atzeti dagoen, zu badakizu mundu hortan bizitzaela, postre hori zer suposatu izan dion tipo hori, ateratzea, eta zer lanketa daukan. Duela gutxi hontzan nire lagun bat, 3 Michelin izarreko jatetxe baten, eta bera ez da sukaldaritza munduan ibiltzen, bera ingenieritza ikasi zuen, eta esan zituen, Armin, eske garestiegia iruditu zait. Eta esaten nion, zuk badakizu, ze ari zaren jaten plater bakoitzean? Eta esatiten, ez, porque erakuste zizkiten argazkik eta ez zan kapaza esplikatzeko ze ari zen jaten. Ezekin zer jaten ari zen. Orduan, normala da, ez balen badakizu, ze jaten ari zaren, garestia iruditzea, ezta? Baina balen badakizu horren atzean dagoen elaborazio guztia, lan guztia, igual egunak pasa dituzte, ze igual plater batek 20 elaborazio ditu, hoietako batek igual 10 egun pasa behar du, ez dakitze tokitan edo. Horre hartzitzen egon behar izan du. Hori da, adibidez, edo. Erogontzen bakarrik. Hori da. Eta ez da hori bakarrik, ez abiz ordaintzen bakarrik jaten duzuna. Zaiz, amantala, izatea, ez izatea paperezko amantal bat gero, serbiletak, aire egokitua, gauza asko ordaintzen direla, ez dala bakarrik. Eta zu ez azarea jatea besteik, ez. Jotuntzea, esperientzia bat, ez bizitzea. Eta orduan, hori izaten da beti momentu berezietan, momentu goixoetan, eta hori, eramaten duzu etxea, ez? Bizitza, ez daki bizitza guztirako, baina bai behintzat, opari moduan izaten da. Orduan ez da pentsatu behar bakarrik jaterazoa zela, baizik eta joaten zarela, esperientzia baten bila. Eta mesedez. Jaten zuen, nire lagun bat esate du. Horako toki batean, ez du behar, askotan gaur egun danetan ikusten du argazki atatzen, danai argazki atatzen zai. Bera hori buruan gorde behar da, horako tokietan, ni gogoratzen naiz bello, azkenengo Etxebarri joan nintzen, gogoratzen ez plater guztiena, gaina agurra izan zen gure zuzendari jaunarena, eta gogoratzen naiz jan genuen guztiena inongo argazkirik gogoratu barik, ahoan eta aho zapaian da buruan geratu zitzaidan, momentu horregatik bakarrik. Eta gaur egon dana argazki, suposatzen, ulertzeko da baita igual, jendea inbidia botatzeko. Eta jendeak igual ez dauka zu bezain burun hain ona eta danataz goatzen da. Orduan, jendeak kosta egiten zaio, nei adibidez. Nik argazik ere atatzen dizkiot. Atate itxuzo pasa. Zen politxea da, ze igual, aizea igual mugikorran argazkiz ikusten, eta esaten zu, ostra, goatzen zea hemen egon gineanen eta horrela. Eta berriro bueltatzen zea, bizi izan zenzun esperientzia horretara. Horretarako balio du. Badukazu, holan, gozo gila ipatu zu, baina referenteren bat holan mundu holan esatea, niri gozo gila gustatzen zait pila bat. Nik kurtso baten egon nintzen, adibidez, Antonio Batxur izena du. Oso ona, ni liburua daukat berea. Liburua, nik ere badauket. Eta bera, Miami ibiltzen da lanian, eta berak egiten duen pasteleritza. Eta ez pasteleritza bakarrik, baizik eta boieria guztia eta horrela, kriston kalitatezkoa da. Eta behakin neoteko aukera izan nun, Madriden kurtso baten, bi eguneko kurtso intensiboitako baten, eta hor pilo bat ikasi nun. Zuk badaukezu? Gozo gilea? Gozo gile, nik oin, eta hau ez da peloteo ez. Ni kafeantzokian, Bilboko kafeantzokian lanean egon nintzen, eta tokatu zitzaidan egitea lehengoak eta postre. Eta nik, hostelera izan erakutsi ziguten, gozogintzanekien, oso gutxi. Eta nire eskuetara ero izan, Zuraitonaren gozogi liburua. Eta horko, ia pastel guztiak egin nituen, ze kafeantzokian, astero postreak aldatu egiten ziren. Eta aste guztian zer postre bat eukin bazar. Horko tarta gehienak egin nituen. Eta liburu hori ez dut aurkitzen noin, ez dakit nun dagoen. Nik utziko dizut, nik etxen badauket. Badukazu? Nik, eta ordutik, ez dakit, ni zu mirezta zaitxoten, baina ni Zuraitona ezagutu nuen. Eta bere gozote, eta orduan, bera geratu zitzaidan. Normala da bezala, eta ondo iten dezu, Bueno, Armentz, hau, ikusten duzu, denak
uste dut holan polita bat geratzen dela, holan itxemo, hau horre sobra Gu jango dugu, hori da. ezta? Oso ondo. Oin, almendrak, Pixkatxo bat. hemen bitarteetan, libre geratu direnak, eta hau laberadoa, 55 minutu, 180 gradutara. Ordurako hau izango du, ja, lodituta, eta gero izango da, atera, eta margotzea besterik ez, eta gozatzea. Bueno, ni margolaria naizuna, baina honekin hau da aprotxa lodilla esaten dana. Hor, gozagila badaukazu ikutu lan artistiko bat, ez? Ba, gustatzen zaigu bida, nik beti izaten dut, lehenengo postria beti begitatik sartzen da. Garrantzitsua. Hori bai, goxoa on behar du, berrepikatzeko behintzat, ze bestela lehenengo aldiz jendeak erosiko du, begitatik sartzen balen mazaio, baina ez benen mazaio gustatzen, bigarren aldiz ez da sartuko. Hori, txokolate patata tortilla hori. Hori bai, ikusi, agian munduko politen egin alduzu, baina gero ez da sartzen. Bueno, balen, amintzen esan dizuna, gozogi horrek jordi egiten duena da, udarea danetik banatzen du, orduan beti hartuko du. Ze hemen guk, udarea hemen daukagu. Osa, makatzen hemen daukagu. Hemendikan eta hemendikan ez, hola zati bat. Beitu, inengo razio on bat, orduan harrapatuko du pixat, osua. Oso, Eta, ikuste duzu nola altzatu indan, Razio ona, bai. Hau dana janda gero. Bueno. Beitu, Hau da, plater bakarra, ez da? Gozogi bat. Ja, bazkalduta eta... Gozogi batek esaten zuen, Bai. postria izan behar du zerbait jatetxe batean, Zerbait bikaina, zezu pentsa, hau jan behar dute tripa beteta daukaten. Ja, arrazoi. Orduan, espada zerbait aparta, esango, probatuko dute pixkat eta esango dute, gehiago ezin dut. Arrazoi. Orduan? Eta gaina, bazkari guztik postriarekin bukatzen direla. Bai, mesedez. Beraz, ondo amaitzeko, postre goxo bat, zeo be. Hau bezala, gaurko gure lehenengo eskaintza. Zino be. Bueno, hau, labanakin holan pixia Oso moztuka. ondo. Eskuekin, edo... Beitu, no? Oin, 50-50, erdita, erdi? Bida, xafla guzti ikusten dira. Joa, ona dela. Zu hemen ideiak hartzen nahi gero gozokerako. Noski. Nik horreko kobratu ingo dizu, izut. Itzengo dugu. Bueno, orain, ez zaitezte urruti joan, mamia ingo dolako beste modu batera. Lehen esan bezala, gaur Euskal Herriko postre tipiko bat egingo dugu. Eta kulturalki oso leku gutxietan egiten dana, Bakarrik hemen, zegia da jogurra eta gazta eta toki askotan egiten dana, baina mamia, Euskal Herrian. Egia da ointxe pentsatzen nahi naiz da nik, ez dakit Toki pestiño jaten oso da. gutxitan, bai? Bale. Gaurkoan toke berezi bat izango du, ikutsu oso berezia. Txokolatearekin egingo dugu, eta ikusi nola egiten den. Lehen da bizi, esnea eta esnegaina berotuko ditugu. Ondoren, txokolatea txikitu eta barrura sartuko dugu. Behin berotu ondoren, gure katilutara bota eta gatzagia botako diogu. Bueno, esan bezala gaur, mamia bat edo, egingo dugu, eta horretarako begira ze ekarri deten. Kaiku bat. Kaikua. Vale? Igual jendiak ez daki zer dan, kaikua, kaiku berezi hau Elizondotik ekarri dut, eta badago pertsona bat non kaikuak egiten dituen. Eta oso jende gutxik egiten du gaur egun, Berak esate ziten, 2-3 pertsona gutxi bera egiten dituztela gaur egun Euskal Herrian, antzinan gehiago egiten ziren, gehiago kontsumitzen zen, baina gaur egun oso gutxik egiten dituzte. Eta bertan egiten dute. Beraz, hau da kaiku bat, eta hemen egiten zena zen esnea erre. Ados? Bedan, barruan dakadan harri honek sutan jartzen zen, eta sutan egon ondoren uretatik pasatzen zen garbitzeko harria, eta ondoren kaikura sartzen zen, eta hementxe berotzen zen esnea, eta esne horrek izaten zuen beti, erre ukitu hori, ezta? Gaurkoan, beste erabate egingo dugu, gaurkoan ez dugu erre ukitu hori emango, eta guk egingo duguna da, mamia gaur egungo gusturako, ezta? Gaur egun gehiago dastatzen da mamia normal bat, eta guk egingo duguna da esnea eta gainera esnegainarekin.
nahastu. Ze esne gainak ere, tekstura aldetikan eta ere laguntzen dira. Krematxo uste. Hori da. Horretarako, lehen da bizi, esnea, Badago gozogile bat, eta nik bere intxaur saltza askotan egiten dut. bai, Da, tipo, oso, holan bihote duen tipo bat, oso gozogile ezaguna da, Bai. Eta dauka intxaur saltzan errezeta bat, 8 minutuan egiten dana, Bai. zoragarria, txorien egin duguna, eta truko bere erabiltzen du gizon horrek. Esne gaina eta esnean hasten ditu erdi eta erdi, Erdi, eta gero bai. kanela eta botatzen dio, eta gero intxaurra birrinduta, eta artista tipo hori, nire aita eta zezea bilitzeiten, ez da? ostra, zure aital! Claro. Bai, errezeta, bai, oso ona. Errezeta hori mundiala, Bai, mundiala. intxaur saltxagon bat egiteko, lehenengo egin behar da, erdia azukrea eta erdia intxaurra. Bai. Eta biak oso ondo nahastu, ondo txikitu, ze gero hori esne gaina eta esnearekin nahasterako garaian intxaur saltxa hori egiten du hobeto. robotean birrindu egin behar da Hori ondo, da. irina utzita. Eta 8 minutu esan dezun bezala, hor egon behar da, Bai, Gelditu gabe. Baina oso ona geratzen da, bitu oin, uste ikastaro bat ematen nahi nez, eta da gozogintzako postreak egiten, eta atzo ez, ostiralean erakutsi nien, eta inien intxaur saltza hau. Eta 3-4 etorri ziren, gaina jende heldua da gehienak, olako ikastaroetara jende heldua etortzen da, eta gure etxean gogoratzen naiz lehen, botellarekin han ibiltzen ginen intxaurra birrintzen da. Eta nien izen oso gustoko ez da izen, probatu zuten hau, bai, eta esan zuten, zitzaien. ostra, ze ona, ze erreza egiten, ze gaur egun olako robotak eta etxean asko badauzkagu, gehienok, eta ze azkarra egiten da, zelen garai batean gaina denbora luze zibili behar zanan, eta zutanan zaintzen, eta oso ondo geratzen da, eta, bueno, gaur, oin ikusi da esne erdiakin, esne gaina esan du, ala, betxo, badaki unuen semia da nau. Bai, esan dezun bezala, hoxe da trukoa, Ondo birrintzea, bai, urina, oso ondo. Guk, normalian mamia eta, esaten dezagun, guk behi esnea erabili dugu, eskuragarri dagoela, baina gaur egun ardi esnea eta denda batzuetan, supermerkatuetan da aurkitu dezakegu, eta badago, Armintz eta Biok egon gara itzeten, hor ultzaman badago bertako ekoizle bat, zeinek jatetxe, ni hau ezagutu nuen, Etxebarri jatetxean, eta ekartzen ziguna ia erre zaporearekin. Hau da, gogoratzen zizula, garai bateko mamia, hau egiten zena, guretzako gatzatu edana, guk Bizkaian gatzatu egiten dugu. Eta erre ikutu ematen zen, gaina aukera zenukan, erre ikutu ezberdinak, ekarri zizkigun, ez da, 5 botella esnianak, eta gehiagotik gutxiagora. Hori Etxebarrin bakarrik izango da, beste tokietan ere? Nik ez dakit, nik uste dut holan jatetxei eta horrela eskaintza hori badaukatela. Eta hori hartu, emate izu probatzen, jatetxeko esatu, baitu, niri hau gehiagi iruditzen zait, hau gutxiegi, baitu, puntua hau da, erre gustuarena, eta niri nintzen orduanik esaten, bitxor, baina erre gustua behar da, eta bai, garai batean holan zan. Lehen ez zeukatelako gu bezala zua holan kontrolatzerik, eta baina eman behar zaio, eta egia da, ikutu txiki bat, bueno, ondo geratzen dela. Gustatzen zaite, Ez da ikusirik adibidez, gazta keetu horren zaporearekin. Ez da ke zaporea, da erre zaporea. Eta ikutsu bat ematia, bere puntua badauke. Nahi gustatzen zait normalian. Esan dagoa, gaur egun, aukera daukazu, behia nahiteko, eta azkenean badakizu, guk hemen gatzagia egitzen digonean, jogurra antzeko zerbait lortzen dugu. Orduan, esnearen propietate guztiak hartzeko, kaltzioa, proteinak eta jasotzen ditu, koipea eta gantzak ere behar ditugula. Hemen jentia beti gantzei da kontra egiten diete, eta gueskara izango ezeren kontra egiten dugu, neurria da garrantzitsua. Hauen txokolatea zoragarria da, baina neurrian, egunero tableta bat ezingo dugu jan. Kasu honetan 170 daukan txokolatia da, beraz ez du behar azukrerik. Honeko txokolate honek, esan nahi duna da, 170 dala kakaoaren azia edo alea, eta beste 130 da azukrea. Orduan, txokolate beltz baten irakurtzen dezuenen portzentaia, hori esan nahi du txokolatearen kakao alea daukela. Eta beste guztia izango litzake azukrea. Horrek ez du esan, 189koa, erosiko zuenik, eta osasungarrioa bada, gozoa denik, hori seguru ez ez. Hori seguru ez ez. Nik behin probatu nuen, da esan, hombre, mikatza izaten da. Mikatza, esaten oso, ostra. Eta hori, basadete holan kafesnetxo bat, kafesneari azukrea botatzeko basadete, ni hartu eta holako bat agoan sartu eta jun kafesniero zerbait infusio gozatu bat, eta horrekin gozatu ingo duzu, kakao hori.
ahoan daukazuen hori. Bai. Ba, eta urtzen jungo da. Nik kafiari ez diot azukerri botatzen sekula. Baina badaukat etxean gustatzen zait 180koa. Gure etxean 180 hartzen du. Eta gero hartzen dut, sartzen dut aguan, eta gero pixkanaka kafia eraten du, eta urtzen doa, eta dana kafia eta txokolaten kombinazio asko gustatzen zain. Ja, ze txokolatiak 31 gradutatik aurrera ja urtzen hasten da. Beraz, ahoan sartzen dugunen, gure gorputza 36, 37 graduta dagoenez, mugimenduan urtu egiten da. Eta zuko dakizu txokolate esnea adibidez nahiko berria dela. Ze txokolate beltza kontsumitu da urtiak eta urtiak. Baina txokolate esnea da nahiko berria. Nahiko berria zer, Eun eta, izango da, 1800 bukaerakoa. Ze txokolate esneak, kasu honetan, ez dauka esne arrunta. Ze esne arruntak ura dauke. Eta ura eta txokolatiak ez dira oso ematen. Ze txokolatiak gantza dauke eta ura dauke esneak. Orduan, biak nahastuko bagenitxu, dena separatu egingo litzake. Orduan, Suizan asmatu zuten esne hautsa, eta esne hautsa horren bitartez egiten da txokolate esnea. Baina esne hautsa sortu ezen arte, ezen existitzen. Ez txokolate esnea eta ez txokolate txuririk. Ara, zegoen txokolatia eratekua izango zen bakarrik, baina esnea, utza sartzen zuten. Hasieran urarekin, ondoren ja esnearekin. Baina ez da txokolate tableta esnearekin, ez da berdina. Ez da berdina. Ez da berdina. Oso ondo, hemen ja berotu dugu. Bai. Eta oingo detena da, honia barrua sartu. Eta horretarako beharko dut kutsara bat. Oso ondo. Hementxe bertan dauketela. Hemen badakizu teknika ezberdina daude, batzuk hartzen dute. Hemen esneak ez du temperatura bat egoten da hor normalen 40 gradu izaten dana, epelean dagoenean. Eta einalda batzuk egiten dute gatzagia bertara bota, eta bertan eta gero katiluetara, beste batzuk egiten dute aukera dago katiluetan bertan, tanta batero bi botatzen da, eta katiluera gero esne epela bota, eta aukera dago baita ere, gero behin esnea bota ondoren gatzagia bertara katilura botatzea, eta hor nahaztea. Orduan, bakoitza zuen ohitura izango zu etxean, beste pilate gaur egun erosi egiten du. Hortan ere nik uste dut hobetu diela, garai batean saltzen zituzten mamiak nik hauek prestatutakoak oso artifizialak, gainakero irakurtzen zen eta batzuk izaten zituzten olako gelatinak eta erabiltzen ziren, ez dakit gatzagiri gaiek izango zuten, eta horiek, zaporietzan, gaur egun, daude ja tradizioa, katilua gaina, bustinezko katilutan da saltzen dizkizute, eta prezioaren arabera, hobiak ero txarragoak izango dituzue, eta aukera zabala, baina etxian eitea ere, nahiko erreza danez, gonbidatzen zaituztegu, mamia etxian eitea beti. Gauza garrantzitsu bat komentatu ez detena da, gatzagia botaratzerako garaian, mamiak egon behar du gutxi bera 40-50 gradutan. Gatzagi bakoitzak jartzen du bere temperatura. Ze batzuk daude 30 gradutan erabili behar direnak eta beste batzuk aldiz 50, ja temperatura pixka bat jetxi zaigu, ja 50 gradu ingurutan badago. Eta orain egingo ditudena gatzagia bota, bale? Orduan, botatzen dizkiot 3 gota gutxi bera, 3 txantxa. Bale? Gure etxean legarra. Gatzagiarik legarra, eta gatzatua. Eta hor ultzaman bere eguna, bere urteko jai eguna egiten dio, jai bat dago legarran inguruan, osea, mamian inguruan, da, gure kulturarekin zekusi handia daukan, postreria. Azken bai jaten dela, beti postre moda. Eta ikusten ez du, nola gainetik botan dioten, ingo detena da ondo nahasi. Beste aukera bat izango litzake, hasieran bota, beko aldean bota gatzagia eta ondoren katilura bota gure mamia. Beraz, hau ja prest, honek orain itxegin behar du, gutxi gora behera, ordu bete, 2 ordu, gatzagiak bere lana egin arte, eta, sagarrarekin jarraitu behar nuen, baino ari zait esaten denboraz kanpo gabiltzala. Orduan, hori urrengo baterako utziko dugu, hau hotzera sartuko dugu, eta momentu hoberena, ez da? Gastatzera? Bai, txegingo du.
Bueno, hementxe daukagu ja gure txokolatezko mamia, eta orain bai, momentua ja iritsi da. Momentu oberena, dastatzeko garaia. Hemen galdera bat. Bai. Mamia normala zuriai azukrek ere botatzeko gaza? Nik beti. Eta gehiago esango dizut. Botatzen dizkiot, kapaka. Lehenengo goiko kapa azukrez betetzen dut, jaten dut, ondoren berriz azukrea botatzen diot, berriz azukrea crunch. Estia bota diot. Estia beti jogurrarekin. Ni beti jogur naturala estiarekin, baina mamia beti azukrearekin. Behintzat. Hortan ados gaude. Bai, ez duzun azten, ze batzuk hartuta, ra. Ez. Mamia dukana testura. Bai, hori bai. Venga. Oso ona, benetan. Bikaine. Bueno, lagunok, hori ekipoak esaten zigun. Mosteko garaia da, hau zoragarria dago, zuek horri zatea, oraindik eta zoragarriago, abiar, botatu gurekin, mesez.